Orain dela urtebete, hau da 2012ko urriaren 17tik 18rako gauean, Euskal Autonomia Erkidegoan 253 pertsona lokalizatu zituzten espazio publikoetan, aire zabalean edota leku desegokietan lotan. 158 Bilbon aurkitu zituzten, 29 Gasteizen eta 76 Donostian. Gainera, 1700 lagun gizarte bazterketa egoera larrian daude Euskal Autonomia Erkidegoko 3 hiriburuetan. Gaur eman dituzte ezagutzera aipatutako datuak. Datuok, Bilboko, Donostiako eta Gasteizeko udalen Eusko Jaurlaritzaren eta Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako diputazioen laguntzarekin egindako ikerketa baten emaitza dira. Ikerketa egiteko etoz izeneko metodologia bateratua erabili dute. Lehenengo aldia da, erkidego 3 kapitalak neurri handi batean egiten genuena egun berberan ikerketa hori, ezta? Eta hori batez ere ematen diguna da argazki bat, argazki finko bat, eta horren arabera jakiteko egun batean zenbat jende dagoen kalean. Eta hori, jakitea zegoera dagoen, asko laguntzen digu administrazio publikoei aurrean zerbait egiteko. Kalean lo egiten duten lagunen profilei dagokionean, aipatu gizarte bazterketa egoeran dauden lagunen 82,7% gizonezkoak direla, erdiek 35 urte baino gutxiago dituztela, eta 10tik 6 atzerritarrak direla. Dena dela, kalean ez da erreza profil bat definitzea. Denetik aurkitu genuen, esan bakarrik edadeko jendea edo emakumeak, iaia denetik dago, eta gaina aipagarria da jendea ikasketakin. Egia da, nabarmena dela kanpoko jende desente dagoela, eta hori irakurketa bat egin beharko litzatekeela horren aurrean, baina ezin dugu esan gehiengo badagoela ikasketari gabe edo ikasketakin, baizik eta denetik ikusi dezakegu kalean gaur egun. Argazkia eginda eta datu gogorrak mahai gainean orain lan egiteko ordua heldu zaie administrazioei. 2 urtero egingo dugula hausnarketa hau eta argazki hau, eta hau denborarekin emango diguna da pixkat argazki bat besteen atzean ikusiko dugu ze egoera eta noruntz doan errealitate hau. Hori da lehenengo pausua, errealitatea ezagutzea. Bigarren pausua esango litzateke, administrazio publikoen arteko kompetentzia eta zalantzik gabe gainontzeko administrazio publikoekin estrategi amankomun bat beharko genuke.